Makabearrak bigarren liburutik. Egun haietan, Judasek, Israelgo buruzagiak udarien artean zilarrezko 2000 txanpon bildurik, Jerusalemera bidali zituen, bekatuen barkamenerako oparia eskain zezaten.
Jator eta Kristu jokatu zuen piztuera baitzuen gogoan. Izan ere, eroritako gudarien piztuera itxaron izan ez badu, alferrikakoa eta zentzugabea izango zen hildakoen alde otoitz egitea. Baina zintzo hiltzen direnek sari bikaina izango dutela uste baitzuen, asmo santua eta ederra izan zen hura. Horregatik, eskaini zuen hilen aldeko barkamen oparia beren bekatuetatik libre gera zitezen. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zuen, bereikatua zu aita zerulurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai aita, hala izan dezu gogoko, nire aitak dena eman dit. Eta ez du inork semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria eta ikasi nigandik, gozoa eta bihotz zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen arimentzako atselena. Nire uztarria leuna baita eta nire zaba harina, jaunak esanak. Kristarontzako eredurik nagusiena, hau da, berarengandik eta bere egiteengandik ikasi behar duguna Jesus dugu. Jesus evangelioan ikusten entzuten dugularik, nola jokatzen zuen, ze gauzak egiten zituen, ze jarrerak agertzen zituen, guretzako beti ikasbide izan behar dira. Jesusengandik ikasten dugu, ez bakarrik berak esaten zuenetik, baita egiten zuenetik ere. Gu gizaki bezala, askotan erakusten dugu, modu batera, esaten dugu, baina Jesusek beti bere hitzen bidez eta bere egiten bidez, bere ejempluaren bidez, beti erakusten dugu. Eta Jesusen izaera, bere jarrera nagusia nolakoa den gauko evangelioetan agertu zaigu. Esaten digu Jesusek bera dela bihotz gozoa, bera daukala bihotz apala, hain zuzen ere ikusten dugu Jesus beti errukitsua zela. Jesusek besteengan pentsatzen zuela, besteak ulertzen zituela, etzen zorotza besteekin, etzen gogorra besteekin, etzen esan genezake arrizko jotzekoa besteekin, baizik eta beti ikusten dugu ulerkorra, konprentsioa, gertukoa, maitasunez betetakoa, halako esan genezake goxotasuna transmititu nahi ez bezala. Eta gauza guztietan ikasi behar dugu Jesusengandik, eta konkretuki aipatu nahi nuke heriotzaren aurrean Jesusek nola jokatzen zuen. Eta ikusten dugu heriotzaren aurrean Jesusek beti errespeto
eta gertutasun handikin jokatzen duela. Badago pasarte bat evangelioan, bere adiskide bat hil zelarik, Lazaro, bera segituan joan zen bisitan, eta garaietan asko ere zailagoa zen, oinez behar zuen, urrutira seguru asko, kilometro asko eginez, bere familikoekin egotera, bere gertutasuna agertzera. Eta hor agertzen zaigu, Jesusek ere negarren zuela. Bere adiskideak, Lazaroren bi alabak, Marta eta Maria, negarrez ikusi zituelako, eta Jesus kupitu egin zen. Horrek ere erakusten digu nolako bihotza zuen, eta nolako bihotza guk ere eukitzea nahi duen. Ez bihotz gogor bat, ez arizko bihotz bat, baizik eta aragizkoa, goxoa, beratxa maitasunez betea saiatzen dena, errukitsua, konpresiboa eta denek hartukoa izaten. Gaurkoan, Xabier espeditzea tokatu zaigu, oso gazterik. Horregatik, hemen gauden guztiok, hoxe ere nahi duke Jesus imitatu, zuei, bere etxekoei, bere familikoei, gure maitasuna, gure gertutasuna ere erakutsiz. Hain zuzen ere, Jesusek erakutsi digu, ezinbestekoa degula saiatzea sufritzen ari dena konsolatzen. Eta gaurko presentzia honek hoxe nahi du, zuekin baita ere konpartitu zuengatik gertu egon momentu zailetan. Aldi berean ere, tierra guzitan bezala, Xabierri egiten diogu azken agurra. Esker honez, maitasunez, bakoitzak bere bihotzean gordez berarekin izango dituen rekuerdoak altxor handi bat bezala. Eta jakinan baita ere jakoikoari bere harimaren alde erregutuz. Eta erregutzen diogu jakoikoari esan genezake konfiantza handi batekin, erabateko konfiantzakin. Berak esan nahi digu, eskatu eta emango zaizue. Berak esan digu bere borondatea dela denen zoriontasuna. Ez da dia bakar bat ere galdu, hori da gure jaun, gure hartzaionaren borondatea. Eta ari eskatzen diogu Xabier gure senidearen alde. Goiko zeru hartan har dezala, han euki dezala atsedena, han euki dezala beti ereko zoriontasuna, handik ere egin dezala gure alde. Santa Luziaren egunean hil zen Xabier, eta baita ere Santa Horri, esan genezake oso ezaguna, eta degozu handia duen Santa Horri eskatzen dugu bere alde egin dezala. Jangoiko onak, goiko zeruan har dezan Xabier, eta berak handik gure alde egin dezala. Amen.
espazioak bat egin ditzala. Gogoan izan zona, mundu guztian zabaldu dira hori izan. Eramaztu maitasun osoa, Francisco eta sektorekin, Francisco Gozozearekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan zona, mundu honetatik, zure gana eraman duzun, sabea, zure zerbetaria. Eriozean zure semarekin bat egin zena, izturan ere, erarekin bat izan. Gogoan izan zona, izte dutxeropenean joan diren gure eskubideak eta egiteko guztiak. Ezazitzen lerri ere erretan. Erruk izakizkigu arren du guztio betiko bizitzea iritzik ezan. Angoikoaren ama Maria Virginia Lortuarekin, haren zena Jose Santuarekin, Apostol Santuarekin eta gizalde guztietan, zure erizkide izan dira santuekin. Haiekin batean, gorez ezago. Jesu Kristo zure seinaren enkargaz.
ohitura dugu bezala, datorren igandean ere, 11:00 bezala, gogoak izango dugu bereziki xanoiari. Eta, orain, kampuskoa dela biki horretik, azken erreskoa